Hasi ginean desoberaketa egiten, hasi ginen azkenengo umeen hilerritik. Azkenengo hilerriko komposizioan, gabiz berbetan 30. hamarkadari buruz, 30. hamarkadari buruz, hor bazegoen ere muazan umeen hilerria. Eta hortik hasi ginen indusketa egiten. Eta indusketa hasita berehala kontatu ginen, registroan agertzen ziren, baina askoz bere ume gehiago zauela lurperatuta hilerrian. Lehenengo kata bat egin gendun, egon ginen aste pare bat induzten, eta 84 ume baziren lekuan, induzteko zen 221. Guau! Orduan, alde batetik horren montu duzkuz pista asko. Esan dana registratzen, hau da, garai baten, gabiz berbetan 30. hamarkada, gerra aurretik, gerra garaian, gerra osteko garaian, umeen eriotxatza oso altua zen, Begoñan, egunero, registroen arabera 3 ume enterratzen ziren, hiltzen ziren, egunero, baina realidadea da, 3 izan beharrean izango zirela 5 edo 6 edo 7. Orduan, zenbakiek lehenengo txoke bat eman oskuen, ez? Zergaitik hiltzen da horren beste ume? Bueno, guk gerra aurrea, gerra garaia, gerra ostea. Guk egiten duguna da, induzketa egiten dugu zenean, hau da, gorpu bat induzten dugunean, gorpuzki batzuk induzten dugu zenean, lehenengo egiten da fitxa arkeologiko bat, eta neurtzen dira fizikoki gorpuzkiak, georreferenziatu egiten da, kokatu, estratoak eta begitu, eta gero fitxa antropologiko bat. Eta hor, zehazten da, edadea, sexua, eta bai egiten duguna da, bertan lekuan zelaian patologiak aztertu. Eta hort ikusten dugu, bai, ase gaitoztasun okin alderoen, edo ikusi aldan esurrengatik. Eta adibidez, umeen hilerriko portzentain nahiko altu batean, hilerrian, rakitismoa ikusten da, umeetan. Hau da, vitamina falta, desnutrizioa, apur bat sasoiko erakuslea dena, ez? Eta ideia bat egiteko adibidez, umeak enterratzen ziren umeen hilerrian, 0 urtetik 9 urtera. 10 urtetik aurrera, enterratzen ziren, lortzen zuten, helduekaz. Kontuan aukiteko, sasoi horretako, gerra garaiko sasoi horretako, heldutasunaren kontzeptua. 10 urtegaz, helduekaz. Pentsa, 10 urtegaz ja heldu esan ume bat, esaten gabiltzarako gizartea zelako edan pistak emoten dituela honek danak, umiek, rakitismoa, sasoiak ez die oso onak, ume asko hiltzen da egunero Bilbon, sasoi horretan, izturriteak bebai, kolera eta bar. Bai, topatu dugu zen, gero ingo dugu erba hobia mankomunei buruz, baina horretako bat topatu duguna, bai topatu dugu karlistada garaikoak, gerra zibil garaikoak, baina zibilenak ere bai. Eta, badagor, 19. mende bukaeran kokatzen dugun hobia mankomun bat, itxura danez zibilak ziren, eta, kare asko topatu dugu hobi horretan, eta, pista guztien arabera, segurazki izango da, hobi endemiko bat, eta, kolera garaiko, badakigu kolera garaiko enterramentuko gonziela, sasoi horretan, eta, horretako bat topatu dudulakoan gaude, bai. Egunero gertzen dalako, Beti da, egunero gertzen dalako. Beti esaten du, Anartz Begoñari buruz itzen du, fosakumun betau. Ezin desan ezer ikertu aurretik. Gaur bai, Anartz, topatu dugu beste bat, eta ematen du, ez dia soldaduek eta aurkitu dituzuen. Ez, azken, hau primizia da, azken egunetan topatu dugu, bi eremu guztuz induztu dugu, biztuz exhumatu dugu, bai San Juanekoa eta bai Santa Teresako eremua, eta hor erdian badauz hilerriko kaleak, erdiko bidezkak, ez? Hilerrian barra duzenak. Eta badazpada zan gendun astelenean, joan den asteko astelenean. Egingo dugu kata bat, badazpara deskartatzeko hor bide azpian ez dagoela ezer. Sartu eta txak. Eta hor, gaur, aste bete pasata, badeko guz 12 bat edo zena bat gorpu, hobia mankomun batean, eta oino, handitzen gabiz, eta oino astartzeko dau, ze garaia kokatuko dugu zan, eta zein izan aldan, eriotxa horien atzean dauen arrazoia. Baina bai, ez dut zango egunero, baina bi asterik behin, sorpresa bat okiten dugu bai. 1813 2006ra bitartean erabiletako kanposantu honetan, eta esaten zabiltz. Dana joan da handira, Bai. Pentsatu lau gorpu dauzela, 50 piku. Pentsatu ez dakiz zer dagoela, benga, obiren bat egongo dela, benga, 3. Pentsatu ez dakiz zer... Igual sorpresa handiena, guretako sorpresa izan zen, karlista garaiko hobia mankomuna. Zezan dutxut, 1880 inauguratzen da hilerria, eta 30 urte lehenagoko gorpuzkak atara dugu hobia horretan. Adibidez, irudi hauek zer... Hauek dira, gerra zibileko hobia mankomunak. Bageneukan konstantzia, hilerriko registroan, agertzen zen, 1957ko ekainean, ekaineko datagaz,
lau gorpu dauzen obiaman komun txiki bat. Eta bazegoen, jarrita registroan. Fosa komun, gune honetan. Topatuko duzen lehenengo lau gorpu horrek, baina, lau gorpu horren atxetik, joan tiraka, uiamen gehiago dauz, guztira 46. 46-tik 42 guztiz desagertutako jentea zen. Hau da, inon ez zeuen identifikatuta, registratuta inongo dokumentuan amen zauzenik horrek desagertuak. 46-tik 42 gudari eta milizianoak, eta datu asko, iniskotan, berbetan egon garalako, gure kafegela off the record zulo bat dalako, bestak beste, 1200 gorputz, horiek gorputz asko direlako, 76 gerra zibilekuek, 46 hori komun honetan, eta gero, beti pentsaten dana, ze bandotakuek dizen, sorpresa ikaragarriak izan direlako honek danak. Bai, hor gauz, 2017ko ekainan, noren esku da momentu horretan iarriko registroa, ez? Orduan, agertzen diren lau izen horrek, registroan agertzen direnak, dokumentatuta, dira, frankisten bandokoak, ez? Dira, Bilboko gazteak, epaiketerik gabeko erailketak errepublikaren eskutik, ez? Horrek ja lehenengo, atentzioa ditzen dutxu, ez? Danak ez dira honak eta txarrak, edo danak gauza behartzuk ez dire... Gerraren kontestua komplexoa da, hortik tiraka, gero topatu guz beste 42ak agertzen ezirenak eta danak dira errepublikarrak. Emoten dutxu bai, dokumentotan agertzen danak, emoten dutxu bai pistak, nork eta zelan registratu duzun gorpu horrek. Ziren justo Bilbo jauzi aurreko, Bilbo jauzian bilabetzen dago 17ko ekainaren 19an, dira aurreko egunetako kaos horretan lurpeatutako gorpuak, orduan, emoten dutxu pista asko testuaren inguruari buruz, asko. Ze sensiblia ere zuen lana oso zientifikoa dana, lan zientifikoa egiten duzuelako, esan dugu, behar duen errespetuarekin, baina gerra zibileko kasu honetako hilotzak, oso politikoa da, oso gai politikoa da, memoria historikoa berreskuratzen dabil, Gogora Institutuaren bitartez abiltzielako hau guztiak kudeatzen, jendea, oraindik familiakideak badauzelako eskatzen non dau nire atxitxe, non dau nire amuma. Non dau nire aitxe. Non dau nire aitxe. Pasazku kasu bitan, non dau nire aitxe. Karo, gerra karlistak ukinok ez dauz eskatuko, baina gerra zibileku oso gai sensiblia da, bai? Oso gai sensiblia da, eta zorionez, gure lana oso politxe da, ikusten dozue, oso gorra da, bai? Horrego mazara, negu guztie, eurie, hotxa, basatxa, eta hor lanean, baina gero batzutan da oso abersgarrie, eta zorionez kasu honetan, gerra zibileko obiaman komun horretan topatu zen gorpuzketako batzuk badauz identifikatuta, eta kasuren baten zuzeneko familiakoak egon dira bizirik, alaba bateri, beraitaren gorpuzkeak bueltatu jakoz. Alaba bateri, 85 urteko alaba bateri, ezagutu ez dauen aita baten, eta orain arte, 85 urtean desagertuta egondan aita baten gorpuzkeak emon jakoz bueltan. Imaginatu zelako satisfakzioa da hori. Igual horra itxe bakarrik merezi dago. Horregatik bakarrik merezi dago. Horretan, erakunden arteko elkarlana oso importantea da, Begoñako arkia proiektua Bilboko udalak babesten dau, eta gero gerra zibilaren inguruan, lantzadik badako hitzarmena Eusko Jaurlaritzagaz eta Gogora Institutuagaz, eta hor ekarlenan egiten dugu, guk egiten dugu induzketa, Gogorak egiten dauz ADN probak, hor erakunden arteko lana oso importantea da, zorionez oso fluidoa da, eta maitzak hor dauz, maitzak dira oso emankorrak. Momentu baten, aginek garbitxutan egon zarien, nurre gorrizko aginek ikusten ziren, esasoi baten oso modan egon dien, gure amuma batek eukitzen zauen nurre gorrizko aginek. Binot, objektuek zemat informazio moten dauen bebai, klase soziala, sasoia, ze bando kasu honetan, txapak, ze aurkitu zuia objektuei daukienez? Gerra zibileko obiaman komunean, eta karlistako obiaman komunean bai, objektuak izan ziren ezinbestekoak lehenengo kronologikoki kokatzeko obiak. Zer dan jakitzeko? Claro, karlistakoak urten zirenan lehenengo, hau, segatik dago gorpu bat buruz bera, ez dakizu, de repente, tuk, txampon bat, sortzi marabedi, Google, eta gizert, Fernando Zazpigarrena, akuñatuta 1883, ez da posible, honeke... Uau, pelikuli da, sortzi marabedi pelikuli da. Botoiek, eta botan doguz botoiek, garbitzu, eta, ejertzito de infanteria, txintxilla, ostras, honek liberalak direz, eta hortek zoaz, informazioa bat altain pilo bat, gerra bezigileko obian, bardin, gudaritako batzuk, oino mantentzen zeurien, euren gudarien txapa, hor ikusten dugu, horrek bi txapak ikusten direnak hor, dira, kasu honetan bat da txampona eta beste da txapa. Hor dau, gudariaren zenbakia, daura datuta, beran nominagaz. Euskal Gudara ostea, Eusko Jaurlaritzak ordaintzen zeuzen soldaduak.
beran identifikazio txapagaz, zoaz nominara, eta badakizun ordan. Horrek diren modu direktoenak, objektu komenten deuren informazio direktoena. Baina gero zuk esan duzuna, jente arruntak bebai, zuk pentsa, hemen lanean, antzadiko lantaldean lanean gauzenen bakoitzak, hor, zelaian lanean dauzenak, egunean gorpuzki bat edo eskeleto bat edo bi ataratzen deurez, ez? Zuk pasetan duzu, persona bakoitzak pasetan dugu, arkeologo bakoitzak edo antropologo bakoitzak, 3 ordu inguru gorpuzki bat, eskeleto bat industen, ez? Industen eta desobiratzen. Eta hor, sortzen da relazio bat, gure lana zientifikoa da, metodologia oso zientifikoa da, eta zalei kanpotik ikusita lana hotza dala. Zen, mekanikoa da, sistematikoa da, eta baina pasatu behar dozu 3 ordu, ez? Garbituten ondo, herramienta txikiegaz, banan, zurdanak, eta hor sortzen da binkulo bat. Topatzen dozun objektu bet, han arkatz bat, edo orrasi bat, edo, holako edo gantxo bat, edo medallita bat, bitu horre diakularien txapak, edo ejekuzio baten aztarnak. Ezinbestean sortzen da horako binkulo bat, zaizuazten zara ja zure buruen pelikula bat etxen joa bitu, ez? Arkatza edo botoia, edo ibila, eta... Bueno, ezinbestean ez zara apur bat rekreazio bat egiten, eta hor sortzen da harreman bat, eta horrek egiten dugun lana, nik betzen dut, humanizatu bai, ez? Egiten da humanizatu, eta, bueno, nik uste dut egiten dugun lanak, egiten dugula duintasun osoz, eta ezurrekiko errespetu osoz. Karlista garaiko bi amankomunari buruz, galdetuko dizut, bueno, hasi garralako horri buruz berbetan bai, gero irudiek eraman gaituztelako Gerra Zibilekora. Sorpresa izan da, hain hobi komun zarra topatie? Sorpresa izan dira bi gauza. Bat, sasoi hortako bi amankomunak ez direlako agertzen. Gerra Zibileko hobi amankomunak txikiagoak edo handiagoak badauz. Han hemenka, Euskal Herrian zehar, estatuan zehar, pila bat. Baina Karlista garaikoak eta men, Augusta uste izan dela, Bizkaian bigarren agertu dela historia guztian zehar. Guau. Ordan, bakarrik ja, Karlista garaiko hobi bat topatzea, ja da sorpresa bat. Zelan hiltzen da, hau jendie? Borrokan hiltzen die, ejekutatuta dauz, zelan hiltzen die? Topatu dugu indizioen arabera, bat frentean hildakoak dira. Batzuk badekiez proiektilak eta badauz, bala arrastoak eta ez da badauz, baina emoten dau ez direla bertan hildu. Hau da, batu inderu izela, moduren batean batu inderu izela, eta gero bertara bota. Ez da momenturik, edo beste lekurik, edo ezagunek zen direlako, edo tan agarako. Ardoan dauz bertan botata. Batzuk buruz bera berkatu, eta beste batzuk buruz gora. Hor, lehenengo sorpresa da, garai horretako hobi amankomun bat, Karlista garaiko hobi amankomun bat batzea. Hori da ja, notizi bet. Eta bigarrena da... Erregistratu barik. Erregistratu barik, eta bigarrena da, gure hierria inauguratu zela, erosketa horrek egin, eta 30 urtera. Kasualitatea da, justo, kasualitateako mila artean, hierri barruan egotea, orduan hierria ez zegoenean. Claro, gure hierria alzigeran txikiago bazan, gero handitu egin zan, eta bi horma horren artean agertu da, obviamente, dinosu. Kasualitatea da, bueno, kasualitatea da, komila artean. Karlista da garaia, Bilbo sitiatuta dau, Bilbo liberala mantentzen da, Bilbo liberala, eta Karlistak inguratuta dau sitiatuta, ez? Gerra frontea dau, Bilboko oinako basilikan artean, eta Maionako hierriaren artean. Maionako hierria da, justo Etxebarria parkean ondoan dauena, Bilboko hierria sana. Claro, eta gure Begoñako hierria dau, erdian. Ordan, frontea ibili izan, alde batera eta bestera, ez? Momentu baten basilika hartzen deure liberalak, gero galdu eten deure Karlista, gero barrio berreskuratu, eta orduan, gu gauz, Begoñako hierria, gu lanean gauzen eremua, dau, fronte horretan, erdian. Eta orduan, momenturen baten, punturen baten, lurperatzen dira, soldadu liberal hil diren, frentean hil diren, soldadu liberal horrek, eta gero horren gainean, eraikitzen da hierria. Claro, esan aldozu, kasualidadea da, kasualidadea da, bai edo ez. Nik uste dut hierriak non eta zelan kokatzen diren, ez da sekulako kasualidadea, eta nik uste dut basekizela hor enterramentok egiten zirela lehenagotik, naiz eta ez egon hierri ofizial bat. Hori esateren ninduan, apurtxuet gerra iburuz berbetan gabiltz, hierria dala esan dugu, umiek jendea, enterratute egonda jende normala, herritar normalak, baina gerra iburuz berbetan gauzenien, gerratako gauzarik txarna eta lotxagarriena hori da jendea hiltzen dela. Eta jendea hiltzen dela saldoka eta hobi komunak eta bar sortzen diela. Hildakoak eskutatu behar dira, hildakoak lotxagarriak dira. Bai, lotxagarriak dira, parta bietan. Adibidez, Gerra Zibileko hobia topatu gendunean, lehengo galdera da, badakigu gudariak eta milizianak direla, baina noko enterratu dauz. Batzuk enterratu dauriez, edo besteak. Euren kideak enterratu daurez, edo besteak izan da zut inosunez, lotxiegaitik edo inosu.
hau sarraskiz larrikoa izen da, hau eta behar dugu, ez? Horrek eusek berak, ikeste zoazen bitart einean, zoaz argitzen be bai, ez? Adibidez, Gerra Zibileko Obiaman komuna petxetan dugu, Errepublikarek lurperatutako gorpu bat direla, zer askok dekie objektu personalak boltsilloatan, dekie dirue, txamponak, balak, negatiboren bat, argazkiren bat, baliozko gauzak, koiarak, egunakotasunan gudarik erabiltzen zeuzen gauzak frentean, ez? Gaur egun ez da gura alten horrazi bat eta koiara bat soinan, baina gudari batek, kanpoan lan egiten duen gudari batek, bai, ez? Eta petxetan dugu izango zirela, euren kideak, oso modu azkarrean lurperatu zituztela, justo Bilbo jaustea zegoelako, eta hartxandako bategatik datoz, hartxanda kaos bat zan, gorpuak edonen botata, eta behintzet, duintasun minimo bategaz, bota zeuri izanara, eta lurperatu ez geratzeko agirian. Eta hori uste dugu, zestantxean, beste bandoko bat izango bazan, segurazki lurrartu aurretik edo bota aurretik, boltsilloak eta sakeatu, kendu baliozko gauzak, eta honek, okin deure, duzuek izan duzune, txamponak, urrezko aginek, baliozko gauzak boltsilloatan. Orduen, noiz arte gongo zarete? Esan duguna, hasierako helburua dalako garbitzea, divulgazioa, klaseak eskaintzi, Espainiako Unibertsitate ezberdinetako ikasleek etorrielako medikuntzakuek, forensiek, kriminologia, jende asko ibilida da, hasierako helburu horiek beteta gehi informazio guztia, noiz arte luzatuko da? Behintzet, uden hemen egongo gara. Eta nik bezan dute ude partean edo, amaitzeko moduan egongo garala. Jende asko pasatu dabe bai, eh? Jende asko pasatu da, biztakidatuak arrakastatxoak izaten dire beti. Gitxe gora bera, biztakidatuetan ia 600 persona pasatu dire jarretik, astero. Unibertsitate ezberdinetatik bai, ez dakit, 70 ikasle inguru edo pasatu etorri dira Complutensetik, Santiagotik, Granadako Unibertsitatetik, EHUtik, jakina, UNEDetik. Zentzu danatan, egia esan, proiektu arrakastatxoa izen da, oso interesgarria dalako, eta oso erakargarria dalako, baina zut, lana gogorra da. Oso aberasgarria da, baina lana gogorra da, bai.